Joan nahi izan dugu hasierako espiritu horretara, hasierako espiritu pixka eta abenturazale horretara, eta horretan aldaketa pare bat daude, garrantzitsuak. Lehenengoa eta garrantzitsuena, anoa guneetan ura bakarrik emango da. Kaben, dio! Hortik arraston, hola, segi handiken. Segi handik arraston, bega bindik. Zea. Zer deu, ba? Da honeko hasi aldaiz, sardoi ematen. Gozaltzen egin, gozaltzen? Gozaltzen. Goiztian goiziti fruta jate ikiari uno mendata, oño? Quieto. Ze, dieta garriko garen launo? Hau, martxo egiten nahi dienetzak, dek. Quieto para bor. Venga, animo, hartazue bai, itxoin hogi pixkatekin, venga. Ate balde gaina? Zea. Maixon! Harto. Bajila bezala, gaina bodoz de platakoa? Ta, urdaztikoa, bako giguelotik ikarritakoa, eta de balde ematen, aia daiz? Zia, bueno, etzak esageratu motel. Zea, gigueloko supermerkotik ekarriko zunta urdai azpikua. Venga, baina, zehortutako bakaio baino, gaztigo zehor. Torrea, asun, atenta hor, unea, turri! Animo! Unea, animo eta laundu jen, barrigotea, barrigotea jetxiko, Seizan! hemen eozik behota. 14 orduetako martxa, mendi martxa bada, lehen esan duten bezala, eta hortaz, edozein igandetan, edozein egunetan, lagunekin ateratzen ganean, guk mendira goazenean, gure gauzak mutxildu batean ematen ditugu, eta nolabait autosufizienteak izan behar dugu mendia. Eta hortaz, 14 orduako martxa horren adibide baldin bada, hori bultzatu behar dugu. Bestela pixkat, pentsatzen genuen bultzatzen ari ginela mendizaletasun dependiente bat. Guztua izate, eh? 2 euro! 2 euro, bakoitza 2 euro. Zea, sardua nola dukeu? Kategorikoa! Zenbatean! Ota 5 eurota, eman, nahi bezu barrigotia. Oida. Hau oso garrantzitsua da. Anoa guneetan, 6 dira, ura bakarrik emango da. Noski, prezioa ere aldatu da, 15 euroetatik, 15 euroetara pasatu da. Euna inde egun, maixon, baita hilabeti ere! Nik kondizioa meziko eba? Ara, Miel. Komisioa lauka erraxi botatzeatek, alditza hemen dizerretea. Bueno, ahi ba. Eta, oitana jasotze bali maek, beste 10 euro emango izkit. Bueno. Seguro, no? Venga, hasi ditan jasotzen. Adio, Miel! Eskerrik asko, Miel. Ni kaben dio!